oraindik komunean? Ordu bat daramat kaka egin nahi eta ezinean? Ordu bete? Bai, 2021 urtean oraindik ez dut kakarik egin. Urtea hasienetik ez duzu kakarik egin? Ez duzu tripako minik? Ze uste duzu? Ze izango zu hor barruan. Ba botatzen dudanean erakutsiko dizut. Nazka. Nazka aurpegia ez, zoriona aurpegia jarriko zait libratzen naizenean. Ai, estolda guztiak kolapsatuko dituzu. Zezator, komunari zure ipurdaren forma eman nahian, ara? Kaka egin arte naiz hemendik mugituko. Urtea hasienetik ez du kakarik egin. Zer diozu, zer esan nahi duzu? 2021 emango duzula bertan eserita? Asto! Fruta eta barazki gehiago jan barko zenuke. Zuk uste? Bea, egizu indar. Gehiago ez, munduko fruta eta barazki guztiak janbarko zenituzge. Bai. Eta hor gehiago edan. Ur gehiago edan? Bai. Nork esango zizun, urek salbatuko zintuela, Egun non! Ba, ez dakit Satorrek ala uste duen. Zergatik ez? Enuen sekula pentsatuko horren bertze kostatuko zitzaidanik libratzea. 2021 eta oraindik ez du kakairik egin. Probatu alduzu kibiako saltzea. Dena, probatu dut nerea dena. Lasai, itzaitugu bakarrik utziko, bai? Animatu egingo zaitugu. Animatu? Bai. Bota kakamokordori, Sator! Bota! Haupa, Sator! Baina ze arraiotan ari zarete. Barregura sartuko zaitez kakagura? Tira, bada zerbait? Bai. Batzuei, irri egitea, kaka egitea baino gehiago kostatzen zaie. Nahi duzun arranen duzueneko, baina nik oraindik libratu ezin da nabil. Eta ez zara gutaz libratuko. Bota Zuetaz libratuko? Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.